Gu sopilote taldea gara eta gure gaia da dentsitatea. Eta tokatu zaigun galdera, zergatik gauzak ondoratzen edo flotatzen dute likidoetan? IBL lan honetan, jakin behar dugu lehenbizi zer den IBL. IBL ikerketetan oinarritutako lanketak dira, eta erabaki dugu metodo hau jarraitza ikusteko nola dentsitateak funtzionatzen duen. Dentsitatearen atalean, alegia guk zergatik ondoratzen diren gauzak ala ez tratatuko dugu. Beraz horretarako bi esperimentu egingo ditugu. Batean, objektu ezberdinak ondoratuko ditugu uretan, ikusteko zeinek duen dentsitate gehiago ala gutxiago, eta horrengo esperimentuan ordea objektu bat forma aldatuko dugu, da dentsitatea aldatuko dugu volumena aldatuz, eta hortaz jakingo dugu ea volumen aldaketa horrek zerikusia duen dentsitatearekin. Esperimentu hauek bi likidotan egingo dugu, lehenbizi uretan eta gero olioan. Jakiteko zer nolako diferentzia dagoen bi likidoen artean, dentsitatean proba egingo dugu. Beraz, ura eta olioa sartuko dugu edalantzi batean eta frogatuko dugu zeinek duen dentsitate gehiago ala gutxiago. Ostean, esan dudanez, uretan eta olioan sartuko ditugu objektuak eta egingo ditugu esan ditudan bi esperimentuak, eta behatuko dugu zer nolako garrantzia duen dentsitatea. Esperimentuarekin hasteko lehenengo erabiliko ditugun materialak ikusiko ditugu. Alde batetik, kortxo bat eta metalesko zati bat ditugu. Ondoren, aluminiozko paper zati bat, bi edalontzi, kristalesko ontzi bat, ura, olioa eta balantza bat erabiliko dugu. Esperimentuetan dentsitateari erreparatuko diogunez, lehenik eta behin birpaso azkar bat egingo dugu. Guztiok dakigun moduan, urak dentsitate gehiago du olioak baino. Eta orduan, olioa botatzen badugu ura dagoen edalontzi batean, ikusiko dugu nola olioa uraren gainetik geratzen den. Dentsitatea nola aldatzen den eta ondorioz non geratzen diren kokatuta objektuak. Olioaren kasuan, kortxoa gainazalean geratuko da olioak baino dentsitate txikiagoa duelako. Metalezko pieza aldiz, ondoratu egingo da, uraren kasuan, naiz eta olioaren dentsitatea baino handiagoa izan, kortxoa gainazalean geratuko da berdin-berdin, eta metalezko pieza ondoratuko da. 7.7 esperimentuan, formaren eraginez dentsitatea aldatzen den edo ez ikustea izango da helburua. Aluminiozko xafla uretan sartzean, ikusiko dugu gainazalean geratuko dela. Horrek esan nahi du dentsitate txikiagoa duela urak baino. Eta aldiz, volumena aldatzen badiogu, ez masa ordea, bola bat egin ezkero aluminiozko paper horrekin ikusiko dugu uretan ondoratu egingo dela. Eta, beraz, dentsitate handiagoa daukala bigarren forma horrek. Bi esperimenta hauekin ikusi ditugun ondorioak dira ikerketa bidezko ikasketa dentsitatearen irakaskuntzaren metodo egokia dela eta ikasleen parte hartze aktiboa sustatzen duela. Metodo honek pentsamendu kritikoa jakin-mina eta esperimentazioaren bidezko ulermena bultzatzen ditu. Hala ere, irakasleak estrategia egokiak garatu behar dituzte prozesu hau gidatzeko eta baliabide egokiak eskuragarri izateko.